ari direnek, baina ez dakigu hori izango den ados egongo diren elementu bakarra, edo uste dena baino adostasun gehiago dagoen eta ertzak polizia besterik falta ez den. Otsailaren 8an onartu zuen Gasteizko hezkuntza batzordeak etorkizuneko hezkuntza legea izango denaren oinarrizko zirriborroa, dozenaka eragileren iritzi eta hausnarketak jasota, behin-behineko proposamena da onartu zena, orain epeak luzatuta, martxoaren 4 arte, horri buruzko ekarpenak luzatzeko aukera baitute eragile eta alderdiek. Aurkezpen osteko lehen erreakzioetan sintonia nabari zen hainbat alderdiren artean. Entzungo ditugunak Leixuri Arrizabalaga EAJko legebiltzarkidea, Ikoitz Arrese EH Bildukoa eta Jose Antonio Pastor PSEkoa. Uste dut presidenteak gaur aurkeztu digun txostena azaroan eta abenduan entzundakoaren isla dala. Uste dut sintesi ona dala eta abia puntu ona orain egin behar dugun lanerako. Azken finean akordiorik onena, akordiorik zabalena, eta benetan ikaslea erdigunean jarriko duen akordioa eta herri bezala ditugun erronkei erantzungo dion akordio bat lortzea delako Euskal Herria Bilduren helburua. Es nuestro deseo lograr el más amplio acuerdo posible en torno a una ley que marcará el sistema educativo de los próximos años en Euskadi. Un sistema que deberá ser igualitario, moderno, regido por la excelencia y que ayude a construir una mejor sociedad en el futuro. Kritikoagoa zen Elkarrekin Podemos ezker batua, zehaztasun falta sumatzen zuen koalizioak. Lógicamente hay muchas cosas que nos suenan y que suenan y que pueden sonar bien en lo que son en algunos principios y en algunas declaraciones, pero al mismo tiempo también echamos de menos desde el principio, desde las primeras partes del documento, una apuesta clara porque la escuela pública vasca sea el eje vertebrador del sistema educativo. Ordutik pasa dira aste batzuk, euren zehaztapenak egiten joan dira alderdiak eta esan bezala 10 egun pasatxo dituzte orain aurretik azken ekarpenak aurkezteko. Onartzen den dokumentuak oinarri gisa balioko du etorkizuneko hezkuntza legearentzat. Txosten definitiboarekin testu artikulatua osatzeari ekingo diolakoak, gaur egun indarrean dagoen 93. urtekoa den hezkuntza legea ordezkatzera etorriko dena. Bueno, gaur ikusiko duguna da ia ertzak polizia falta den edo zerbait gehiago. Informazioen ariaren mai bueltara gonbidatu dugu EH Bilduko Ikoitz Arrese, egunon Ikoitz. Egunon. Berala, sartuko gara mamira, lehenik eta ben gerturapen bat eskatuko dizut. Zein da zuen sentipena gaur garkoz? Txosten bat adostetik urruti baino, gertuago algaude? Ez dakit, nik uste dut 3 hilabete luze eman ditugula legebiltzarrean gai honen inguruan bueltaka. Hainbat esperientzia jaso ditugu, 100 aditu inguru etorri dira legebiltzarreko ponentziara, Kataluniara bidaia ere egin dugu, eta nik uste dut jaso ditugun esperientzia guzti horietatik abia puntu interesante baten aurrean egon gaitezkela akordio bat erdiesteko, ezta? Abia puntu gisa, iruditzen zait, baleko testu baten aurrean egon gaitezkela, horrek ez du esan nahi, ditugun egunetan, bestelako ekarpenik edo zuzenketarik egiteko paradarik ez dugunik izango, baina esan bezala, abia puntu bezala nik uste dut badela ponentzia honetan 3 hilabete luzez pasatutako hainbatek esandakoa jasotzen duen testu bat. Pentsatzen dute ikusita ez da zer nolako akordio hitz egiten ari garen, zer nolako lege etorriko den ez da nolabiteko txostene honetatik, egongo direla noski korapiloak, ez dakite non sumatzen duzuen zueko oraintxe dagoela korapilo handiena, korapilo nagusiena? Bueno, nik uste dut, aspalditik datorren korapilo baten, askatze fase baten egon gintezkela, eta korapilo hori zalantzabarik izango litzateke gure sistema dualak dituen desoreka horiek gainditzeko korapiloa, ezta? Ari nahiz hitz egiten hain zuzen publiko kontzertatu dikotomia hortaz, eta gure sistemak dituen hainbat eta hainbat desabantaila edo desoreka horietaz. Nik uste dut, akordio honek zerbaitetarako balio behar badu badela ere dikotomia hori gainditzeko eta bestelako sistema bat mahaigaineratzeko. Zalantzabarik gainera administrazioak zaindu, administrazioak aitortu eta administrazioak indartu behar duen sare publikoa, Euskal Eskola publiko hori, nolabait ikusi dugu azken urteetan, azken hamarkadan
administrazioak albo batera utzi duela, eta akordio honek ere balio behar du Euskal Eskola Publiko hori erdigunean kokatu, ardatz gisa kokatu, eta benetan Euskal Eskola Publiko horrek behar duen jauzi kualitatiboa emateko. Eta beraz, publiko-pribatu eztabaida horrek zerbait norabide honean jarri behar badu izan barko da noski Euskal Eskola Publikoa bera. Hain justu, egunotan hau txezberdinak joan gara biltzen, ez? Aurkeztutako zirriborrenen inguruan, eta guztietan agertu da, ez da kezka partekatu hori, orain txetzeniona zer horrek, hezkuntza zerbitzua ez, eta hezkuntza ereduaren edo inguruan, badago proposatzen denarekin eroso sentitzen direnak, baina badira ere oso kritiko mintzatu direnak, adibidez atzokoan gurean entzuten genuen Egi Eskola Publikoen guraso elkartea entzungo dugu Lourdes Imaz. Ikusten duguna da, lehen zirriborro honetan, azken finean egiten dena da, egungo eredu duala betikotu egiten da, ez dago inongo aldaketarik. Orain arte esan digute, hezkuntza sistema eraldatu egin behar dela, ez, eta horretarako, lege berri bat behar dela, ez, baina lehenengo zirriborro honetan ez dugu ikusten benetan hezkuntza sistema eraldatzeko inongo asmorik. Ikusten dugun gauza bakarra da, orain arte daukaguna, lege bihurtzeko nahian. Eta txamponaren beste aldean akaso ikastolen elkartearen balorazioa, bere lehendakari Koldo Tegituren ahotan. Gure ustez, gaur egun dugun sistema duala gainditzera datorren proposamena da, Euskal Hezkuntza Zerbitzuaren aldeko apostua egiten du, legean ezarriko diren konpromis eta betebeharrak betetzen dituzten zentro guztiak administrazioaren titularitateko izan ala ez, egungo lirateken zerbitzua, hau da, egungo dikotomia publiko-pribatua gainditzea helburu duen proposamena da, gure ustez. Gainera bat egiten dugu Euskal Hezkuntza Zerbitzuan egongo garen guztiok eskubide eta behar berak izango ditugula planteamentuarekin. Hala ere, faltan bota dugu ikastetxen bete behar dituzten baldintzak ez agertzea. Hortxe beraz, ez da bi iritziera bat kontra jarri, kasu honetan zaila dirudi, eragileen aldetik ez, horren poralizatuak dauden iritziak nolabait ere ez, lege batera, txosten batera ekartzea ezakin nola ikusten duzuen egoera. Bada ez, azken hamarkadetan polarizatutako iritzi hauek mantendu izan dira, eta honek nahi izan duena da, ariketa bat egin balizko kontsentsu batzuk lortzeko. Aipatzen da lehenengo zirriborro horretan, Euskal Hezkuntza Zerbitzua zer den, ez da, eta bertan nork parte hartuko lukeen, eta guk bai uste dugu, eta horretan egingo dugu indarra eta horretan egingo ditugu gure ekarpenak, Euskal Hezkuntza Zerbitzu horretako ikastetxeek edo parte hartuko duten ikastetxe horiek zer nolako baldintzak bete beharko dituzten are gehiago zehaztu behar da. Eta bat egiten dut nolabait EIGeko ordezkariak bota duen horrekin, ez da? Zehaztasunak falta zaizkio dokumentuari, Oker Espanago Koldo Tegituk ere esan du, zehatz-mehatz zein konpromiso hartu beharko dituzten ikastetxe horiek falta dira, eta benetan Euskal Hezkuntza Zerbitzu horrek adirazi beharko du gure ustez importantea dena, eta da zein etorkizunerantz nahi dugu joan. Guk hau modu trantsitorio baten, gaurdanik abiatzen den sistema berri baten abia puntu bezala irudikatzen dugulako, benetan jauzi bat emateko eta gure sistemaren eraldaketa hori emateko, ez da. Lehen aipatu duan bezala gure ustez akordio honek jauzi bat ekarri behar du, batez ere sistemaren eraldaketan ekarri behar du jauzi bat, non Euskal Eskola Publikoa ardatz izatetik haratago kalitatean irabaziko duen, eta horretarako ezin duguna eginda atzera begiratu eta dugunarekin jarraitu. Eta horretarako zerbait berria planteatu behar dugu. Agian, baliteke testuak horren zehaztapenik ez izatea, eta iruditzen zait horretan ere Euskal Herria Bilduren ekarpenak joango direla, ez da? Nik uste dut, inork gutxik jartzen dugula zalantzan, kontzertazio unibertsalarekin bukatu beharra dagoela, gaur egun edozein ikastetxek kontzertua eskatuta, diru publikoa jasotzen du, eta nolabait, kontzertazio hori txeke zuri bat balitz bezala banatzen da ikastetxeen artean. Eta guk uste dugu, lehenengo puntu bezala, kontzertazio unibertsalarekin bukatu beharra badagoela. Bigarren puntu bezala, iruditzen zaigu, sistemak berak konpentsazio neurri eraginkorrak hartu beharko lituzkela, aipatu duan bezala, gutxien duen horri gehiago emanez. Eta abia puntu egokia litzateke adibidez, azken aldian, azken urteetan, areagotu den segregazioari aurre egiteko neurriak berehala hartzea. Gainera, segregazioaren kontrako neurri horiek, neurri konkretuak izan behar dira, berandu goazia, gaurdanik hartu behar diren neurriak izan behar direlako, baina gainera neurri zehatzak izateaz gain,
neurri estrategikoak ere beharrezkoak dira segregazioari aurre egiteko. Eta guk proposatuko duguna da segregazioaren kontrako herri itun bat beharko dugula, hezkuntzak bakarrik ezin diolako segregazioari erantzun eta beraz sektore ezberdinen implikazioa beharko genukela. Eta hirugarren neurri konpentsatzailea gure ustez bada azken urteetan ere privatizazioaren bidea hartu duen 0-3 etaparen unibertsalizazioa eta doakotasuna. Desorekak ikasleen arteko banaketak txikitatik hasten dira, 0 urtetatik hasten dira gure sisteman, eta horregatik iruditzen zaigu 0-3 sistema hori doakoa izan beharko litzatekela eta gainera unibertsalizatu beharko litzatekela. Beraz, guzti honek planteatu beharko luken jauzi horretan eta neurri konpentsatzaile hoietan iruditzen zaigu doakotasuna bermatu beharko litzatekela, segregazioaren kontrako neurri zehatz eta estrategikoak beharko liratekela eta baita aipatu duan bezala haurreskuntzako lehenengo etapa hori doakoa eta unibertsala izan beharko litzateka beste neurri batzuren artean. Aipatu duzula segregazioa eta EH Bilduk mai gainean jarriko duen herri itun horretan. Horra aipatzen da proposamen honetan, txosten honetan, udalek ere zerikusia izan behar dutela edo eskuartze gehiago behar luketela, ez da nola baitere, ez daki segregazio hori amaitze bidea, baina bintzat bai matrikulazioari begira eta bar neurri egokia iruditzen zaizue udalak ere horretan implikatzea? Bai, eta esperientziak hori bera ere esaten digu, ezta? Esku hartze zuzena gertutik egiten baldin bada askoz ere eraginkorragoa da, eta nolabait esatearren ikasleen beharrak asetzeko gertuko instituzioak dira eraginkorrenak guzti horri aurre egiteko. Guk eta txostenak ere ala jasotzen du, tokian tokiko ekosistema, hezkuntza ekosistemak sortzaren aldekoak gara, gaur egun existitzen direlako udaletan udal eskola kontseiluak, baina udal gutxi dira eskola kontseilu horiek garatu dituztenak eta benetako funtzio lotesleak esleitu dizkiotenak. Eta iruditzen zaigu segregazioari aurre egiteko neurri eraginkorrenak udaletatik bertatik, ikasleen gertuko beharretatik definitu behar direla eta bitartekoak jarri behar direla aurre egiteko. Ez da, gainera, ponentziatik pasatu izan dira bai Save the Children bezalako erakundeak, pasatu izan dira segregazioari aurre egiteko bestelako neurriak dituzten hainbat eta hainbat eragile eta dituk, eta iruditzen zaigu guztiek bat egiten dutela hezkuntza sailak modu zentralizatuan neurri eraginkorrak hartu behar baditu ere, maila lokaletik egin daitezkeen interbentzioak berebiziko garrantzia daukatela segregazioari aurre egiteko. Eta orduan guri iruditzen zaigu tokian toki sortu behar diren edo, birformulatu behar diren eskola kontseilu berri batzuk eratu beharko liratekela, udaletan, non benetan ikastetxe guztiek parte hartuko duten, implikatutako sektore guztiek parte hartuko duten, eta adibidez, non zuk aipatu duzun bezala, matrikulazio prozesuak gardentasunez bertatik kudeatuko diren, edo adibidez, eskola kirola, edo eskolaz kanpoko jarduera horiek ere udal mailan kudeatuko diren, izan ere, segregazioa eskolan ematen da, baina kanpo faktorek ere eragiten dute, eta horretarako interbentzioa eskoletan egitea beharrezkoa da, baina eskoletatik kanpo ere egitea funtsezkoa da, eta horretarako udaletxeek papel berezi bat jokatu beharko lukete etorkizunean. Hori guztian, nolabait ere, ez daki baliabide urritasunak dituzten aurrekiko edo migrazio egoeran aurkitu daitezken aurrekiko, baina hor zer egun zalantza guri da zer gertatzen den sexu arabera berizten duten edo sexuaren arabera segregatzen duten eskola horiekin zer egin beharko litzateke EH Bilduren ustez? Lehenengo urrats gisa, sexu bereizketa bermatzen duten ikastetxeen finantziazio publikoa eten beharko litzateke. Gaur egun, Euskal Autonomia Erkidegoan 6 ikastetxe ditugu sexu bereizketa bermatzen dutenak, eta urte batetik bestera zifra aldatzen bada ere, 13 milioi euro inguru jasotzen dituzte urtero. Gure ustez hau, erabateko anomalia da, 2021 mendeko Euskal Herrian, oraindik ere, bakarrik mutilak eta bakarrik neskak modu binarioan gainera banatzen dituzten 6 ikastetxe egotea guretzako onargaitza da, eta are onargaitzagoa da finantziazio publikoa jasotzea. Beraz, lehenengo urrats gisa, nik uste dut, finantziazio publikoa jasotzeari utzi beharko lioketela berehala.
Eta bigarren urrats gisa iruditzen zait euskal hezkuntza sistema osatzen duen ikastetxe orok minimo demokratiko bat izan barko lituzkela eskidetzarekin, minimo demokratiko batzuk bete barko lituzkela parekidetasunarekin, eta beraz euskal hezkuntza sistemaz arro egon nahi badugu noski sexu bereizketa bermatzen duten ikastetxeak, gainera oso lotuta Eliza Katolikoarekin, nolabait parekidetasunerantz urratsak eman barko lituzkete berandu baino lehen. Beste korapilo bat, hizkuntza ereduarena, euskara ardatz izango duen eredua elean iztuna, hori da txostenak egiten duen proposamena. Egia esan ez dugu entzun orain arte proposamen honekin erabat ados dagoenik, zuek esango duzu orain, baina hori baino lehen entzungo ditugu bi ahots, lehena ikastolen elkarteko Koldo Tegiturena, entzungo dugu atzo gurean esandakoa. Egia esan da, gurik eskatzen gaituena da, testuan ere agertzen dela, euskal hezkuntza dagoeneko euskara ardatz duen sistema eleanistuna dela, ezta? Beraz ez da argi geratzen proposatzen den sistema zer nolako aldea duen egun indarrean dagoen sistemarekiko, bereziki egun indarrean dagoen ikastere duen sistema baztertzailea gaindituko duen ala ez. Hori guretzat ezinbesteko neurria da eta askotan adierazi dugu, ezta? Murgiltze eredua ezarriko den ala ez ere argitu beharra dagoela gure ustez, eta, urtetan aldarrikatu dugun, ez da, guretzat hezkuntza sistemak eredu orokortu eta bakarra izango duela berari ez jasotzea, ez da, hori da. Eta bigarren ahots bat ere entzungo dugu, kasu honetan peseko Eneko Anduezarena. Euskararen inguruan ez daukagu inungo arrazorik, ez da gutxiago ere, eta hori ez da gakoagu, beti esan dugu euskara, hor, lako pilar baten moduko izan behar da, baina ez da izan behar ardatz bakarra, baizik eta beste ardatz bat, ardatz desente daukagu, eta gai honen inguruan beti izan dugu, adibidez, ardatz publikoa importantea dela, batez be guretako eskola publikoa oso garrantzitsua dalako eta hori lehentasunen behar jakolako. Irakasleen emaitzei ere hor beste ardatz nagusi bat ere badaukagu, logikoki kezkatuta gaude, eta guk nahi dugun errendimentu hobeagoa, etekin hobeagoa atera bar jakula irakasleen emaitzei. Eta beste alde bat ere, logikoki beste ardatz bat euskera da, baina esan deun bezala ez da ardatz bakarra, gero baita ere beste ardatz garrantzitsu bat da ikastetxe bakoitzak bere autonomia eukitea, bere eredua moldatzeko, bere egoera soziolinguistikoa ikusita, baina hezkuntza... Gehiago sakondu behar azpimarratzen dutela batzuek, beste batzuk ez dira eroso sentitzen, euskara ardatz izate horrekin, non kokatzen da, EH Bildu Bikoitz? Euskal Herria Bildu eskubideak errespetatzearen alde kokatzen da. 30 urte dira, egun indarrean dauden A, B eta D ereduak martxan jarri zirela, eta nik uste dut agerikoa dela, eta horrela esaten dute Jaurlaritzaren beraren ebaluazio diagnostikoek, A, B eta D ereduek ez dute behar bezala euskalduntzen. Eta ez da gauza berria, azken hamarkadetako inertzia baten ondorio izan da. Eta nik uste dut, gai korapilatxu baten aurrean ez gaudela, eta kontsentsua badagoela, eta hezkuntza hitzarmena lortzeko ponentzia hortatik pasatu diren eragile guztiek eta aditu guztiek kenduta batek, konkretuki Voxek gonbidatutako aditu batek kenduta, denek esan dute euskara gutxiago duenari euskara gehiago eman bar zaiola, eta hori da orain arte bete ez dena. Guri iruditzen zaigu euskara etxetik ez dakarren horri, orain arte ez bezala, euskara gehiago eman bar zaiola, eta beraz, eredu orokortu baten norabidean egin bar dugula jauzi. Hori nola deitzen den, adostu beharko dugu. Baina guk badakigu, gaur egungo hizkuntza ereduek ez dutela behar bezala euskalduntzen, eta legea betetzea da guk eskatzen dugun, eta gaur egun legeak esaten du, derrigorrezko eskolaldia bukatzean, edozein ikaslek berdin du bere jatorria, berdin du bere maila sozioekonomikoa, berdin du zea auzotako eskolara doan edo ez doan, edozein ikaslek ofizialak diren gure bi hizkuntzetan nahikoa kompetentzia gaitasun lortu behar duela, eta beraz, demokraziaz hitz egiten ari gara, legea betetzeaz hitz egiten ari gara, eta hizkuntz eskubideak errespetatzeaz hitz egiten ari gara. Gure ustez, euskara ardatz duen, eredu eleanitz baten
bidean urratsak eman behar dira, hori da testuak, jatorrizko testuak proposatzen duena, eta guri bai iruditzen zaigu zehaztasun gehiago falta zaizkiola norabide horretan ez da testuari. Markatu duelako nolabait marko bat, abia puntu bat, definizio bat egin du, baina zehatzagoa izatea gustatuko litzaiguke. Azken finean, hezkuntza sistemak sortzen duen desoreketako bat ere badelako hizkuntz desoreka, eta ikasleak derrigorrezko eskolaldia bukatzean euskerazko hizkuntz gaitasun nahikorik lortzen ez badute, horrek gerora jendarteko gainontzeko esparruetan ere desorekak eta bazterketak sortuko dituelako. Beraz, nik uste dut eskubideen inguruan hitz egiten ari garela, ikasle orok hezkuntza sisteman legeak hala adierazita euskaldundua izateko duen eskubideaz, eta horretarako inungo zalantzari gabe adituek ere horrela esaten dutelako, euskera ardatz duen eredu bakarreruntz joan bar dugulako. Joango gara apurka elkarrizketa amaitze aldera, baina nola baitere martxoaren 4 horretan jarri nahiko nuke, egun horretan arte duzuen momentuz, ez ekarpenak egiteko aukera. Iradoki izan da, hainbat eragiletatik akordio hau nola baitere ez dakit itxita edo adostuta zetorrela EH Bilduren eta EAJren artean kasu honetan. PSE entzun dugu egun hauetan esaten gobernukidek ekarpenak batera edo egingo dituztela. Ez dakit ikusten duzuen nolabaiteko arriskurik, azkenean ez dakit akordioa desbideratuko ote den, edo benetan akordio aukerak errealak diren ikusten duzuen? Guk akordiorako aukerak ikusten ditugu guretzako, ez akordioa, ez da aukera bat, izan ere, akordiorik ez lortzeak ekarriko luke dugun egoera honetan jarraitzeak. Eta dugun egoera honetan jarraitzeak badakigu ekartzen duela eus euskalduntzeak, ekartzen du segregazioa, ekartzen du sistema publikoa nolabait administrazioak bazterrean ustea, eta iruditzen zaigu guzti horri buelta emateko benetako herri akordio bat behar dugula. Esan duzun bezala, Laura arte dugu bai hezkuntza eragileok zein alderdiok ekarpenak egiteko, zuzenketak egiteko, eta Euskal Herria Bilduk ere ekarpenak egingo ditu. Hau ez da itxitako akordio bat, inondik inora, akordio oraindik ez da izenpetu, denbora luzea falta da oraindik akordio hau izenpetzeko, eta ikusiko dugu zer nolako ekarpenak egiten ditugun, eta zer nolako adostasunak eraiki daitezkeen hortik jakinda, eta hau ere egia da, norberaren hezkuntza proiektua 100% ezin izango dela jasoa egon akordio horretan. Gure asmoa bai da, eta hala adierazi dugu publikoki, Legebiltzarreko 4 indar nagusienen artean akordio bat erdiestea, hori da gure borondatea, eta horretan jarriko dugu indarra, eta hitz egiten ari naiz hain zuzen EAJ, PSE, Elkarrekin Podemos IU eta Euskal Herria Bilduren arteko akordio baten inguruan, hori da guri gustatuko litzaiguken herri akordio bat, eta horretan egingo dugu indarra, baina esan bezala, ezer ez dago itzia, guk markatuko dugu bidea, denok markatuko dugu bide hori, eta akordio hau erdietxita legearen prozesu guztia etorriko da ondoren, eta lege prozesu horrek ere hilabeteak iraungo du, beraz, esan genezake, hasiera bakarrik maratoi baten hasieran gaudela, eta lehenengo urrats hori herri akordio hau lortzea izango litzateke gure helburua, baina, bidea luzea da oraindik. Aipatu dituzun alderdi horien artean batzuk faltan sumatu ditut, eskuina falta zen hor. Egia esatera nahiko isilik sumatzen ditugu guk, ezakite barne mailan edo arituko dira noski ez, ekarpenen zurrunbile horretan. Egia esan badiera aurrekari batzuk batez ere ez, hor baditugu Katalunian hezkuntzaren moan izan diren gora bera guztiak. Ezakit horre ere ikusten duzuten arriskurik ez, azkenean guzti hau herrian baino nolabait ere epaitegietan edo amaituko ote den, edo nolabaiteko judizializaziorik edo etorriko den ere monetan? Nik uste dut, gai estrategiko baten inguruan hitz egiten ari garela argi dagoela, eta horregatik eskuinaren eta Espainiar ultraeskuinaren oldarraldia. Ez da, ikusi dugu Katalunian, nola kontsentsuak sortzen dituen katalanezko murgiltzeredoaren kontra eskuin espainolista guztia eta baita epaitegiak ere oldartu diren, eta egia esan, zorionez, Euskal Herrian, Euskal Autonomia Erkidegoan, ultraeskuina espainiarra residuala da. 7 ordezkari bakarrik ditu, eta ez dakigu zer nolako jarrerarekin ekingo dioten hitzarmen honi edo hitzarmen honen boikotari, baina momentuz nahiko bare ari dira, nahiko titularretan eta
txio bidezko eztabaida antzuetan murgildu dira, eta euren implikazioa hezkuntza ponentzia honetan azken 3 hilabetetan ere hutsaren hurrengoa izan da. Beraz, ez dut uste inondik inora herri akordio honetan egoteko aukerarik izango dutenik. Nik ez dut irudikatzen akordio bat non adibidez Alderdi Popularra Ciudadanos egon liteken, baina Euskal Herria Bilduren ustez hori ez da pekatu. Gerta diteken gauza bada, eta ikusiko da, ez da ala etorriko den edo ez, eta ikusiko da, esan bezala martxoaren 4 arte, oraindik ere egun asko falta direlako, zer nolako norabide hartzen duen eztabaida guztiak adi jarraituko diogu noski naiz irratian. Ikoitz Arrese EH Bildu, eskerrik asko gaur gurera gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Informazioaren aria.